ikusten dezuenaren seinale, ez? Horreta edo norregote. Bueno, baina hori eskertzen da ikaragarria, ez horregatik da, opari bada, ore bada, eta gero, sekulako emozioa da, besteak beste ere, ikusten dezulako, haindako lana, iritsi dela, estimatu dela, gainak disfrutatu dela horrekin, eta hori sentitzea, inizaketaren aurrean benetan polita da. Baten izango dut, merezi zuen jaiotzea ubitzizeko. Nola izan zen eskaera hori, ez? Pentsatzen dut, eta harrituta edo? Bai, ez, deitu ziaten, eta gainera justo, bilera bat hartzeko, bihar eta bihar justu egun 4.000 zebarra dituan, mertxea deitu ziat, eta ez dut, baina bihar ezin dugu, urrengo azkelenean, eta urrengo azkelenean, baina zer nahi dut, eta eskezitu, baina esan, zer da, eta hor txebilean, eta esan zian nian zertzen, benetan, gelditu nintzen mutu, berriro ditu berri zen nion, nire uste, bukaran esan, ostras, mertxe, milezker, gelditu naiz, egia da emozioa dela, horrenkaren bukaran mezua irakurtzea, ostras, gauza handia da. Guatzorri bile ginean, kiniela, eta Kriston sorpresa, ze rekorridoan ikusi zaituztegu, han ate gorrietan. Horre urtero, ilutzeko lantaldeak erosten dugu kilometro bat. Pero nik apartzen Tolosan egiten du, eta horten gaina tokatu zait, iparraldean erikustea, Luson eta Azkainen, eta Gasteizen justu ez nuen topatu, ez nuen bat egin, baina etorri behar nuelako Tolosara, baina noiz edo noiz topo egin dezula, ez? Eta Tolosan ere bai, Lapurdin ere bai, eta justu Gasteizen egin nuen bat, eta gaur ere hemen, beraz aurten gainera izan da kontakta honeko urtean. Ja bukatzeko mezua idazterako orduan, izan da oso mezu, niri iruditu zaite oso dinamikoa, gertukoa, harrapatu zuen momentu asko, ez? Bai, saiatu gara euskalakariaren definizio gauzatzen, zautzen ditugu. Ari dute gaina, 1200 oso gertu bizi ditugula euskalakariak. Eta zautzen ditugu euskara kostata ere etortzen dana nahi dulako azken saltori, eta zautzen ditugu euskara berreskuratu dutenak aurrekin egiteko, zautzen ditugu mitzakide lagunak, eta visualizatu egin izan dugu mezu hori, eta bukaeran ere esan zergatik ari garen guztiok horrik hemen zen batean, gure hizkuntzan bizi nahi dulako, euskaraz bizi nahi dulako, eta gure herri zarroni etorkizun bat, bermat, zaiola, sinisten dugulako. Erresa izan da sekretua mantentzea? Ez. Zegu presako agea, egunero 24 ordu behiekin eta? Oso laburra izango da, ez. Ez da bat ere erresa izan. Baina ala beharrez gorde beharrekoa. Bai, hortan, oso zintzua garela. Iluzea gara, baina sekretua mantentzen bada. 17. edizioa ziur ez duzuela sekulazuko? Ez. Eguna nola dator? Eguna dator oso polita, orain ospatuko dugu Aekako taldearekin, ondoren iluzeko talde guztiak kilometroa ditugu guztio bazkari batekin ospatuko dugu, eta gero, impresia daukat egunak luzen joko dugu. Seinale ona. Bai. Zoriona.